gaur Markeli kantatzea ez, gaur Markeli tokatzen zaio entzutea. Ze, bueno, biztan geratu da gaur musika oso importantea dela, Markeli Bizarren bizitzan. Ta guk ikerketa lan oso serio eta sakon bat egin dugu, eta enteratu gara, asko gustatzen zitzaizkizula, bere garaian zuek hor telebista saioan, Aitzol Barandiaranek eta Maialen Arzailusek abesten zituzten bertso musikatuak. Ba, exageraba pasada bat, akorrekin naiz, Kalifornian egon da nauni, Kaliforniako itzuli egin, da alaitz grabatzen, eta gau WhatsAppez bialdu nik ikusteko. Eta alaitz ez na bideoa bialaketako, eta nire askotan egoten ditzen ba hori ikusteko, eta gizeran asko guztaitza bai. Aitzol Barandiaranik ez, baina Maialen Arzailus badaukagu, mikrofono bat ere bai, hau ez da zuek hor gure kaxa da, baina jo, Markeli, guri jain bestez, baina Markeli kantatuko bazenio, Maialen? Bueno, pixka-pixkat. Pixka-pixkat, bai? Venga, Maialen mikrofonora eta gu Markelen aldamenera sofara. Egarrezat plazen. Oida, denak plazen. Erakutsi dizu hainbat, bizipen bihurrik, bide gogorrik gabe, ez dela xamurrik, eta bizitzari ez bazaio beldurrik, ez dela igo ezin, daiteken gailurrik, bizipoz segi sentimenduen pedalei bueltaka, bizipoz maitasun izerditan laua da aldapa, bizipoz tanekatzen bazara ez altxatu hanka, bizipoz herri oso bat duzu atzetik bultzaka. Eta batez ere zuri eskerrik asko etortzeatik Markeli Bizar. Txolloa da Euskal Herriarentzat horrelako txirrinduko garri bat izatea, baina batez ere txolloa da Euskal Herriarentzat honelako persona bat izatea. Markeli Bizar gaur gure kaxan. Eskerrik asko eta segi horrela. Segi horrela, mila esker, aio! Lau, masa!